Beti esan izan dure, kanpoko jendea etorrianak eta ez dakit. Zoze bereziak hau, Euskaldunak txikindula izakin bai. Deniz Sánchez Lizaketa naiz, hemengo Zaraustaga txikindulari elkarteko entrenatzailea, infantillana eta lehendakari horriare bai. Denak hasi dira bezala, eskolako lagunak indaz 12-13. Aukera hori, gustatzen zaitelako, bizikletan beti azkenean hemen zarautzen bizikletan handi bizela izelako. Infantillak, kadetiak, juveniak arte, gero afizionatu taldea hemen zarautzen sortu genuen, horre bai 2 urte honitzen, eta gero hori, presidentia zanak Juanjo Beraziotok deitu zian, deniz jendia berdeu berriz txikiak eta zehatzeko, klase txiki batzuk eman behintzat, jendia bultzatzeko. Eta horren bidez, berriz hemen sartu geha eta hemen txegaude gutikan. Eta bestela, bizita hauekin, abendainoa jutega, abendainoan pixka bat erakuste dugu hori. Nola jun, azkenean frenuak, kamioak beste leku batzuen dazka, ez da monta homeika bezala. Eta hori, pixkanaka, azkenean abendainoan bueltaka, lekuan nahiko ona dakau edo bestela itxasmen dira. Behaieken askotan nola nahiko nervioso da etortzean, pixka laguntza hori eman, da behaiek ikuste benean hori. Laguntzeko zabela, nire bai bizita juten ez behaiekin azkenean behaiek erreztasun horiak, edo zer gauza pintxasun bat pasatzen dela, edo zoze Jendia laguntzeko prestutasun hori, eta ikusita elkartia leheno nola zehon. Zer nio nahiz urten batzutan 2 umekin bakarrikan, eta hori ikustia 12 ume dazkatela, eta hori ikustezun gauza bat, gauza ondo iten naizia, jendia guztua gatua itezun lanakin. Gauza hori, azkenean hori da gehien bat betetzuna. Hemen elkartian gauden 5 pertsona voluntarioak geha. Bai, gure denboatik ateatze dugu tartia, hori, gauza hau egiteko. Emozio askokin zenun espero egia zan, ez dakit baten botatu zian, da horrekin, egia zan enun espero. Bai urte desenten joala eta hori, baina ez usteko sari bat izan da.